Zer da indarkeria bikarioa? Indarkeria bikasure erasotzaileek ordezkatzen da benin ama, seme alabakatxik amai mine emoteko, helburure ama mine emote ordunetzen dau seme alabak gauza ero objeto morun ibili amai mine emoteko. Hoixera, on txenpinire ez haune azkanengoko higitan hau kontzeptu eta jente askore pentsan dau gauza barrixerala. Bai, Kanariaseko kasu hori ezagutu dugu, ez? Bai, horreti atzanin estremuk. Indarkeria bikasun barruko indarkeria estremuenak. Atzanin horre gauzako oso gorrati, baina horren aurretik beste berak emakumi kontara bemorun bebai ez, beste adierazle askoraz horrenak, horra estremura ia baik ez, baina ez da gauza barri bat hone erakustea emonda morun, hau beti emonda. Maltratun barrun beti emoten dan gauza bata, orokorrin emoten dana, seme alabata zenin ez, da azkanin bai emoten da, berak esan da bemorun bebai, bikoti batearanin, eta bikoti ez da nin bebai. Era diferentita, atzanin kontuen hartu berdugu erasotzai beti topatetxule estrategisak, segi etxeko emakumea mine emoten, ez? Adibidez? Adibideak jarditzakezu, esan duzu, ez da batzuetan elkarrekin daudenean, ez? Bikotea elkarrekin dagoenean, bikotea bananduta dagoenean, indarkeria honek aurpegi desberdinak ditu, ez da? Bai. Adibidez, bikoti batearanin, kontutan hartu berdugu emakume biktimerala eta harrik eraginera karrela, ez? Askotan ibiltzen danara mehatxu separaten baza, seme alabak endukotzuaz. Kontutan hartu berdugu hori emakumi biktimirela bebai, eraginera karrela eta berantzako importantien atizela seme alabak. Orduan, askotan mantetzen da harremana, pentsaten, pentsat ni bana eta neuk era baten erobesta alzatxue babestu. Hori xango zan ez, era bat bikotin barrun. Da gero, areagotzen da, separazio emoten da nien. Ze orduan ja bai, erasotzaileek ez dakar zuzenin amai mine emoteko aukeraik, orduan semalak ibiltzetxu. Da hor bai beste era diferentipea aldi emonez, batetik manipulazioi eta biktiminak etxi erasotzaileek, zure amak familixi apurturau, nik zuekin airo baina zure amak ez daulaten, hori manipulazioi eman kontraku, ero bestetik izaten da zuzenin bebai, horrepe zuzen atizela, baina gaurko egun baten, kriston egualdiz kazarala eta olanik, prakamotzakin ero eruti, ero tokaten da nien bisitxi amaitzi, ero bai, beste ordo baten agertzi, ero ez agertzi, holako komunikazioi falti, zanin di, zuzenin eratzen da benak. Eta horrek seme alabengan ere zer eragin izan dezake, ze emakume horrek, eta eskertu egin behar dugu, eman digun lekukotasunagatik, beldurra aipatu du, ez? Aurrek beldurra dutela barruan. Bai, azkanin emakumipe gizona irazotzaileai bihurrerotze, baina zemalabape bai, zemalabape biktima zuzen atiz. 2005 Lei del Merne horren ja onartu zin biktima zuzen morun, orduan beran aitara, argi gehatu da Txile erasotzaile bat sekule ez dela aita on bat, ze beti mine motetza zemalabai orduan ez zileike. Baina atzanin, hoxera ez, beran atxera eta eragine da neure atxera nahi zatxut matxe emakumik esan dabe morun, baina alabaten bihurrerotzu zen mine moteztazu. Da neu biktimi bebana. Orduan oso gogorrara horre goeran da zenak eta bai dakarre estresa, dakarre ansiedadi, dakarre pilo bat eragin bebai ze eurape atzanin biktimati. Aurten emakundek adineko emakumeengan jarri du fokua, ezkutuko indarkeria horrengan. Zuek adineko emakumeen deiak ere jasotzen dituzue? Bai, jasoten dauz. Ez dixaten horren beste bez, baina jasoten dauz. Da batez bera, dakarrelako zaugarri espezifikuk ez, emakume nauzixetan. Dakarreia edade luze bat, igual 50 urtin da zenak erasotzaileaz, horren nahi dago esan indarkesi normalizatakarrela, eskuntzi be dakarre eskontzeza bisi guztirako, eta guanta berde dana, bakixu gizon eskuzelakuran, orduan horre danak eratzen dau, erabakiren batero hartzeko zailtxasun gehiago eukitzi. Eta kontutan hartu berdau horrek emakumik horko kontestu nipinitxe, azkorek etxetik kanpo ez tabela biharkein. Etxeko zaintza eta umin zaintza dedikari, orduan ekonomikamente be, euran erasotzaien ganako dependentzia ekonomikoak arre, orduan ez da erreza, orduan bai importantire instituzio itxatik eta ikusti ze zaugarriak garren honek emakumik egoera oso larrixin da zela eta baliabidipe euran ganako zuzen dute onbiko litxak ezela kontu nartute. Aurten emakundek erabili duen leloa da eta zuk ikusten duzu? Eta hori galdetu behar dizugu, ikusten dugu ezkutuko indarkeria hori? Emakume nauzixetan?
ni pentsaten dut ez. Atzanin, jente nauzixe, ja orokorri ni pentsaten dut gizartin jente nauzixe albo batea morun latarala, eta emakumik ondion gexa aztuten di, eta zematetan nauzixagoa gazen, orduan de rareza gexagoarakau, eta entzuten dugu burrun barietxen egizonak emakumia ikalin, eta hau betiko haukazkarra biaz, ez da izelako, hori igual indarkesire, eta horrek emakumik ez dut zaren antzun behengo, baina ez dut zago moten hori importantzizize pertsona nauzixati, eta euran gauza morundi, eta da ez da euran gauzi, da gizarten gauza bata, eta gizarte guztik enberdoguena alegin hori aldatzeko eta identifikateko kapazidadi eukidan onartin, ze emoten da eta bizibilizan berde. Hortix eta torre emakundeko aurtengu, deixez bebain, emakumen hauzixetan daipinitxe bizkate foku, hortxera zelako, aztute morun, Ainara, badago laguntza eskatzeko keinu bat, ezta? Erakutsiko diguzu nola den edo azalduko diguzu? Hau konfinamentu nik usi noanik lehenengoko bidarrolan sare sozialetan eta ontsen je birala, isez, eta da holan ipintxi eta bajati. Ez dakar besteik, atzamartotu sartu eta besti baja. Eta nik ikusi noan, ez da batuetan ero ez da inondik etorrenela, baina eukirau, beranik eragina ikusirau emakume bate launtzeko almena eukira bela, orduan, holako gauza guztik ondo etorri xati. Zemat eta gexaua baliabide gexauki laguntzeko, orduan dobetua. Bakar batei laguntzen batzabe, ja ondora, bai. Naiara, gogoratuko dugu sate biren telefonoa zein den? Bai, 900, 8berroi, 111. Eta azken mezu bat eman nahi diguzu? Ez, hortxe gazela, atzanin hortxe gazela, zatebi, otala gordun gazela, eurantzako espazio batala, emakumintzako, eta emakumik esan da esan nabil, baina urreko pertsonai bebai emotetzago erreti eta profesionalai bebai. Orduan birdaben guztiai hau egori gatxera eta gu hortxegaz launtzeko eta birdaben guztirako. Espazio segurut izela eurantzako eta tranquilamente deitzeko, lasaitxasun guztiaz eta honek barakarrela irten bidi.